Sustreiak errotuz lelopean jokatu zuten larun batean Arabako bertsolari txapelketaren finala, Gasteizko printzipal antzokian. Otsailaren 21 bidea hasi zuten 18 bertsolarien artetik, 6 baino ez ziren finalera pasatu. Oiane Perea, Manek Zagirre, Asier Otamendi, Ricardo González de Durana, Juan Mari Juaristi eta Iñaki Viñastre. Pereak irabazi zuen, 409 punturekin. 409 punturekin, Oiane Perea! Ez nuen espero eta oraindik ez dute erabat sinisten. Espero dut biharko sinistuta eukitzea ja, baino bai, unkitu naiz eta momentu baten negargura ere sartu zait. Asko postu nau eta, ez dakit merezi nuen ala ez, pensatzen dute beste batzuk ere egon direla hurbil eta, baina oso pozik nago. Nere biaitan maite ditut nik. Asier Otamendi izan zen txapeldun orden, 588 puntuekin. Maite ditut nik, zuek ama baino gehiago. Oso pozik geratu naiz, uste saio polita egin dudala, eta hori izan importantena. Eta Oiane hobeto jardun da, eta berari zorionak eta txapela eta hori dena. Manek Zagirrek 406 punturekin 3. postua lortu zuen, eta oso pozik agertu zen egindako lanarekin. Eske naiz Don Pimponen horren fan sutsua. Gustara gatu naz, bai. 3. postuen ikusten postu hona dela. Podiumien sartzen da, bat, nahiz eta Euskal Herriko podiumetik kanpoa geratu, hori igual arantzatxu ez da. Baina ondo gustora, ospatzeko bauku eta zuzen ospatzen. Juan Mari Juaristi izan zen 4. 485 punturekin. Ondoren Iñaki Viñastre, 475 puntu. Eta Ricardo González de Durana, 499 puntu zailkatu ziren. Lehen bizelkatuek, aurtengo Euskal Herriko txapelketarako txartela eskuratu zuten. Zuri galdetu beharko, aitak globo hauek eman dizkita, ez dakit zertako. Aitak globo hauek eman dizkita, ez dakit zertako. Asko postu naiz aukera hori izateaz, behin izan dut bakarrik eta behar bada. Ez nengoen, orain dela 4 urte nire momenturik onenean. Egia esan ama izan nintzen, egun gutxi batzuk lehenago, hilabete bat. Eta ez nengoen zentratuta, orduan aurten espero dut arantzatxo hori kentzea eta behintzat kantatzea dakidan bezala. Eta behintzat erakustea Araban ze maila daukagun. Behintzat gure mailan kantatzea. Giroa aparta izan zen larun bateko finalean. 450 lagun inguru bildu ziren printzipal antzokian. Da izugarria. Ez dakizuzu zelako energia txutea den ona sartzea eta ikustea ia 700 pertsona gu entzuten, alako giro beroa eta inbeste pankarta eta izugarria da. Ohore handi bada hemen kantatzea eta gaina txapelarekin amaitzia horrelako saioa, Nik uste dut lortzen ari garena da Euskal Zaleak eta Bertsozaleak gero eta gehiago hurbiltzera. Final honetara, urtez urte ikusten du publiko gehiago dagoela, eta azkenean printzipala beteko dugu, eta agian beste nonbaitera joan barko dugu. Eta hori da handia, bertsotan egiten duenarentzat publikoa egotea hor da, txala gentzutea hori da, saritik handina. Komentetan ibiliga, iaz 600 lagun etorri ziren, eta urten antolakuntzakoek esan duzkue 650 bat edo. 50 lagun, atzamarrekin kontenten eska ibiliko, baina igerten da, oso giro ona, jentie enterre gaute, txapelketa girue, final girue bai, eta posik, balorazio ona. Bertsozaleak ere oso gustura gelditu ziren bertsolarien lanarekin. Batez ere egon den maila, urteetan
irabazi duguna bertsolariak eta bertsozaleok batez ere izugarria, hitz bakarra. Sustraituz doala nabari da. Gaina txapela emakumaten buruan jarri da, toan diarre gehiago. Emango zien emakumea dalako, baina ez dut uste. Ez. Ondo indolako. Ondo indolako, bai. Oso ondo, Denak egon dira oso ondo dira, eta nik hau petita ikustea oso ilusio handi indit. Aurreneko aldi dut etortzea, eta ez non pentsatzen horremeste jende ikustea. Txalo beroen artean, honela kantatu zuen Pereak agurra bukaeran. Naiza ez naizen kristaua, hau behar dut bataiatu, zenbat Iñaki daude hemen, zuen eskua altxatu. Mendiguren bat zor dizut, iaztik etzait astu, taulalde ongi etorri, eta bina baina hau ez dut botako, hau behar dut etxeratu, etxean daukadan haren, ondoan nahi dut hiltzatu, nere lagunik onena, gure etxeko teiatu, zugabe nire bizitza, ezin dut imaginatu.